Ongi etorri Sasiordekako lehenengo podcastera edo lehenengo atalera. Hemen txirrindularitzari buruzko kontuak izango dituzue hizketagai nirekin, Koldorekin eta Ikerekin. Nerekin. Bakizue, nork ezautuko digu dagoeneko egin ditugu short edo reels delako batzuk Instagramen eta TikToken jarraitzaile ugari lortu ditugu. Oso pozik gaude egia esan proiektu honek izan duen harrerarekin eta ezagutzen ez gaituenarentzat, hori, txirrindulari zaletu batzuk gara, asko gustatzen zaizkigu txirrindulariak eta txirrindularitza munduko kontuak, eta podcast honetan, txirrindularitza ikusten ez duenak ere, nik uste barre batzuk botatzeko moduko aitzakia izan dezakela, ezta? Bai, eta zentzu horretan batez ere, lagunen babesa izan dugu, hasiera honetan, baina batez ere txalotu edo eskertu ezagunen babesa asko izan dira, azken aste hauetan, bai, sagardotegien bueltan edo beste kontu batzuen bueltan, inguratu edo gerturatu direnak, bai, Sasiordeka ez izena erabiliz, edo bai, besterik gabe gure izena bizenekin, eta animoak zein laudorio txikiak bota. Egia da, hasi besterik ez garela egin, hastapenetan gaude, baina pozgarria da horrelako mezuak jasotzea. Beraz, ezagun guztiei eskerrak eman, aldez aurretik. Niri Sevillan gertatu zitzaidan, duela gutxi, izan da Realaren finala, hau, astelen baten grabatzen ari gara, zapatuen irabazi zuen Kopa Realak, eta Sevillan etorri zitzaidan, gizaseme bat, etorri zitzaidan, Sasiordeka, da niola, esaten, eskua eman zidan, agian zure segun bat, ez da egit, hemendik ere, jarraitzailea denez eta segurazki podcasta ikusiko denez, bide hortan gainera, niretzako pozgarriena da bintzat, herria bertan edo herri giroan bintzat sortu den giro eder hori, hau da, zeinen polita den, larun bat gauez, esango dugu edo arratsaldez, jendea inguratzea eta azken finean guztiok dakigu txirrindularitza badela mundu bat nun zaletu asko dagoen, baina edukia ez dagoen hainbeste, edo horren beste. Udan, bide horretatikan, etorri dira ezagun ugari, aipatzera de jarraitzeko horretan, sortzeko, ze azken finean iturri guztiak gazteleraz daude, EITB-ko eta aipatu behar ditugun Xavier, Fermin, olako erreferenteak kenduta, eduki guztiak egunerokotasunean gazteleraz daude, eta horri jorratuz eskatzen digutena da, azken finean, euskeraz ikusten duten momentuan alaitzen direla. Eta batez ere, Sevilla aipatuta, bada zerbait, futbol mundua gustoko duguna, baina nahi duguna zerbait banatu futbola eta txirrindularitza. Azken finean, kirol handiak, kirol txikia jaten du. Eta bagatoz mundu batetik, futbolean adidez badakigula, Arsenal bezalako talde baten, Ingalaterrako talde baten amaikakoa, baina aldi berean ez garela harritzen, gainera, jakiteaz, baina bai, bien bitartean, herriko batek, 3 txirrindulari ezagun dakizkielako, 2005 urtean irabazitakoak. Bai, frikismo hori txirrindularitzan ez da bain sartuta, eta guk frikismo hori badugu, baina bestalde, aipatu behar da, txirrindularitza mundua, horren beste jarraitzen ez duen horrek, izango duela, bere tartetxoa edo datu friki ez aratago edo txirrindulari zalen dako ditugun datu horietaz aratago badirera, bitxikeri batzuk, igual txirrindularitza maite ez duen horrek edo jarraiketetan ez duen horrek ere ikusteko modukoak, orduan aukera bat ematen badiguzue, gu pozik eta Iker, azaldu beharko duzu nola etorri denez, proiektu hau sortzeko ideian nola ezagutu garen eta pixkat ikusentzulek. Sasiordeka izena, azteko, Sasiordeka izena. Hori, Koldo proposatutako izena, esan genuen, eta Euskadi Irratian, ze pozgarria da baita ere Euskadi Irratia, tropela.eus ere gure gain edo gure berri izateaz gerturatzea, olako gauzak oso pozgarria dira, eta Sasiordekaren izena, aipatu bezala, bada zerbait euskal zalegoen artean aipatzen den hitz bat, beste hainbeste daude baita ere, eta aldi berean dako zerbait falso llano, gaztelerazkoa, hau da, aldapa da sufritzen ari danentzat, eta gustora gaudenean berriz bada zerbait laua.
eta bide horretatik izan zen Koldoren proiektu bat. Koldo da hemen ikuste sasi txirrindularia izan dena, eta ni bestela... Txarra, baina izana. Eta hortik abiatuz, proposatzen zidan proiektua zen gehien bat, hori, adin guztientako jendearentzat, zale sutsuarentzat, hau da, friki puro edo garbiarentzat zen, bestelako edukiare gustoko duenarentzat. Eta behingoz nik tartetxo bat topatuz astean zehar, hortik hasi zen guztia, eskerrak eman baita ere ja hemen gaudenez Goienako komunitateari baliabide guzti hauek emateagatik. Hori da bestea, aipatu ez duguna, zigara gurea aipatzen eta eskerrak eman gabe Goienak podcast gela bat utzi digu, komunitatearentzat zabalik dago, podcastak egin nahi dituen ororentzat, aukera du eskatu eta bere proiektua azaldu eta Goienak baliabide hauek ematen ditu, azkenian bagun moduko friki batzuk edo beste edozein gaitan aditua den orok bere podcasta izan dezan eta hau guk ez dugu esan posible izango, Goienaren laguntza gabe, orduan eskerrik asko.